Lasaian pilak? Azkar txosie, jube. Azkar eta gainera. Ansiedade puntu batekin. Lasaia, Euskal! Lasaia! Elur puto hau. Beste 10 bat urtean nik ez dit elur zapaldu. Gau indiz. Zemuzaz? Ondo, bidurrakur batekin, baina... Trosio pixkatekin? Bai. Aber, Aitziber, galdu intzate, baino landala hostia galdu zate, txanda. Eta etxea, jaben dios. Hapa, saluda, Venga, Ona equipo! Haupane! Enorme! Hay que apretar! Hemen, bi talde egin behar duzu. Etxi diat. Ni karrera bukatuko ditu, gaur. Baina buruketzea guztien kompetitzen da, etxi diat. Garri hauskin! Garri! Da, Jose, guazen! Iñaki, ez para. Bajatuko ritmoa, ez para, hostia. Oso ondo! Gaiarri! Lando hemen, beira! Venga, ez dutu danok! Danok ez dutu! Venga! Venga, Xabier! Bai! Oso ondo! Zoriona! Venga, zueke! Zuetako batek, marra, ez du zeharkatuko edo eluke zeharkatu behar. Jarraitu barra daukeztu, eta 3 erregen maila igotzen ikusi nahi zaitugu. Eman aukera bat zure buruari. Ez dakit honek zerbait aldatzen duen, edo ez duen aldatzen. Nik uste nire erabaki ere ondo hartuko duela hasi geni, etxenik. Bale, oso ondo, Xabier. Seigarren eguna 3 erregen mahaiko gailurraren bila. Gaur iritsiko gara bidearen erdira. 10 korrikalariak bi taldetan aterako dira hemendik Benazkeko Aneto kanpinetik. Baina 7 kilometroko hornidura puntutik aurrera 4 taldetan joan beharko dute. Gaurkoa bide osoko etaparik laburrena izango da. 21 kilometro maratoi erdia. Baina oso bizia eta oso mugitua. Hemen 10 honenak baino ez dira geratzen. Benazkeko San Jaime zubian hasi eta Piadosen amaituko da gailurra ekstremeko 6. etapa. 21 kilometro. Hornidura puntua oso gertu izango dugu gaur. 7 kilometroan, Turmoren aterpean. Handik gora joko dugu. 2600 metrotan, Añez Cruzeseko lepora iritsi arte. Azkeneko 7 kilometroak aldapa behera izango dira. Piadoseko aterpean kokatutako helmugaraino. Zue ikusi, nahi, 7 kilometro lertze gaia zue, hor gehatuko zate. Regulatu, Regula indarrak. Zure ritmoan, horietan, bat doa, minez. Bai. Eran. Segi, eran. Segi! Dios. Hartornaz. Gelditu behar, ni ingo nuke, gelditu behar. Suabe, torri. Gelditu behar, metroa dimau, metroa. Orain, biztaldeak batzarrera. Ondo, ez. Pues justo dituzu, Danak elkarrekin, baz. 20 metroko distantzikin. Segi. Bai. Pasalamen. Hori da. Kontu. Bale. Honeaino, Venga. Hartu, gehau barbadak gehau. Tani, lasai. Sprint utxa. Sprint utxa. Leia utxa. Sprint bat, Sakatu. Sakatu. Pujame! Oso gorra, bai. Gaurkoa etezbe oso, bai, gogorra. Balantza uti. Utila zen. Egunon. Zer moduz? Opa. Hemen txo, ez nabe ezin da. Nekauta, baina, bueno, a ver. Atzore, paliza gente hartuta, eta, a ver, nola azte egar, gaurko eta pegi.
Hori die, zapatilak aldapan bera hemen tendoia ez mintzeko. Bestela zapatilan lokarrik hemen azkenen berak aldapan handik nola daren ez mintzeko, por si acaso. Zaindu barra da horreneko honetik, bestela gero alperri da. Kalderete truko de... De abuelo. Gaititen trukoak, hori de esperientzia eukitea. Zein hor txumen? Ez, atzo zelan, errekan da ibili ginen da. Tana guzti. Gero hor gabaz izan ez horitzen, sikatzen. Bentsate eukidi herrin hor da, sikatu ez sartu hor emon 3 minuto eta... Humeda egentzen ordu. Bai, pixka egintzen da. Hortxe, listo. Idea ona. Ahí ba. Bero. Espera. Bai. Eskertu grau. Ondo. No se, atzikua epikoa izan zen, ez? Bai, uste erapura. Iruneskak taldien da irabazi. Bai. Nik ez dakit zelan izango diren taldiek ez ezer, baina nik petzaten dut igual Iruneskak banatote gauzan, igual apur bat konden eta gauzela, ez da? Bai. Saiatuko gea bai elkarrekin jun da bat besteari babesa ematen, honi behintzat asmo hori daukat. Egunon, Manoi. Ederra dagota, momentuz. Egon. Preskoa. Momentuz. Bai. Momentuz. Oantxe esan dek. Momentuz kuanto? Gaur euritako agarko diau, Alberto? Bai. Egun gehian izango dek. Bueno, 10 lagun, geratzen zaite. 10 baino ez, Hauxe, entresak hau. Txomin, zer moduz? Ondo? Ederto batien edo? Bai. Atzu hemen baino arpegi hobea daukazu. Bai. Bai. Iñakik ere bai? Bai, zezaie? Zer moduz Iñaki? Ondo. Ondo? Bai. Bueno, Xabier ere joan zitzaigula, zaldua, oso une unkigarriak, bizi izan genituen. Eta, bueno, Xabier zalduari hemendik gure agurra, denen gainetik bere familia jarri duen kirolari handi bat. Gari, atzo nork hartu zuen masajea? Atzo tanitek eta baita kaldariteke. Tanit eta kalderetak. Argi bili. Ikusiko da barkatu beltza, nondik handa bilen. Ia, gaurko etapa. 21 kilometro, Benazkeko Aneto kanpinetik, hemendik abiatuta eta Biadosera arte. Gaur ere paraje zoragarriak ikusiko ditugu. San Jaime zubia gurutzatu eta pixkanaka altuera irabazten joango gara 14. kilometrora arte. 7. kilometroan eguneko hornidura puntu bakarra izango dugu. Turmoren aterpetxean. Handik aurrera, goruz jarraituko dugu 11. kilometrora arte. Eta 11. kilometroan eguneko maldari gogorrenak hasiko dira. 14. kilometrora arte, igotzen. Añez Cruzeseko lepoa pasa arte, 2600 metroan. Handik, 7 kilometro behera, jetxira oso azkarrean, Biadoseko aterpetxera arte. Helmuga hantxe egongo da. Atzoko garaileak, kaldereteren taldea, mesedez. Pauso bat aurrera. Eta kalderete, torri neure ondora. Azkar zabiltza, kalderete mendian, Ondo modatzen bera, bintzek, gorar polikita. Ia, kalderete, atzo zeu izan zinen, kapitainaren besokoa eraman zuena, eta orain, eskatu behar dizut, atzo, taldekide izan zen dituen lau korrikalarien artean, 2 kapitain izendatzeko. Zuk nahi duzun, urrankera. 2 kapitain. Eta Larra? Larra aurrera, talde gorrira. Talde gorriaren kapitaina, Larra, zeu izango zara, eta aukeratzen, zeu hasiko zara. Eta Ane. Ane, aurrera. Zergatik, Larra eta Ane? Larra oso indartsu ikusten dut, indartsu eta burukin ikusten dut animatzen da oso ona. Eta Ane, da hasi ginen alkarrekin, eta goraka eta ritmoa mantentzen da gauza garbi dauzko. Oso ondo. Talde. Vale. Kalderete, Tanit, irantzu. Jarri berriro ere, gainerako 5 korrikalarien ondoan, hilaran. Kalderete, bai.
Larra, Bai, nahi duzun, doinu eta herriman, aierdi hartugot. Gangoa. aierdi, aurrera aierdi. Larra, zergatik aierdi? Esperientzia ikuste jot, dakala, rekorridua eta irakurtzen da, uste ondo dakila, eta aparte, behin ez detin berekin etapikan, da nahet probatu pixkat. Ane, venga, Txomin aukeratuko dut. Txomin. Zergatik Txomin, Ane? Ba, fuerte ikustotelako. Bai goruz, bai beruz. Beheruntz atzo, esate baterako, Auskin, azkarrago hil izan. Bai, baina aurreko etapan, eren egun tope jaitxiz. Ez dut uste arazorik egiten. Txomin, zer modu zabe? Ondo? Ondo? Bai. Indartzu sentitzen altzara edo? Bai. Bueno, eutxi horri. Bai. Larra, bigarna. Kalderete hartugot. Kalderete, aurrera. Bai. Kalderete, aurpegi aldatu zaizu? Gustatu zaizu? Bai. Hemen bi indartxukin gustora, bai. Erki. Ane, txu. Venga, bota, izen bat. Jose, apalantza. Larra, Tanit hartugot. Tanit. Mondo ikusten alduzu, Larra? Bai, oso ondo ikustet, bai. Bai gora, bai bera. Baina lurretan zuek biok, etzarete mesner da inurrategi. Ez. Zegu gustatzen, baina egiten dugu gero. Elkarri laguntzen, zozo ingo du. Hori ere kontuan hartu behar da, Ane, aurrera. Iñaki. Zer dela eta, Ane? Zait, uste dut gaurko etapan motza dela, baina dana mendixan gora bera ibiliko gare da. Badakit Iñaki bertan ondo ibiltzen dela, abila dela, da horregatik. Irantzu, Auskin, azkenak. Beti, baina beste egun bat hemen, ez? Normala. Honek kasu mintzat, ikustea arrastaka nabilela eta... Arrastaka? Ba, Atzo azkeneko jetxiran, ez? bai, baina gora eta sufritzen, orduan. Nik ez dut lan ikusten. Atzo azkenengo jetxi horretan be erakutsi zeuen ondino interra badekola, eta hemen ondino jenteak ez da euskarta guztiek maiganean ipini. Bueno, Larra. Auskin hartugot. Auskin. Zergatik Auskin eta ez Irantzu. Dudanetan, bato beste eta probatze aldea. Bai, igual du bat edo beste, baina bat aukeratu duzu eta bestea ez. Bai, ustez fuerte hongoa dago. Garbitze egin da, fuerteago ikusten duzulako, ezta? Ustez, bai. Bale, oia. Ane, Irantzu. Irantzu, aurrera. Oraintxe negarrez, oraintxe irribarre eder horrekin, indarre zer modu zabe, Irantzu. Bueno, nik aldotena ingo dut, egize da gaur apur bat minua una abuela, baina, bueno, nire eskuetan dauen guztizen ingo dut, azken esaltzeko, así que... Talde urdinean elurretan ongi moldatzen diren korrikalariak daude. Besteak beste, Ane kapitaina. Gorriek ez dute elurra bereziki maite, baina boskotean lasterkari azkarrak badaude. Gaur kontuan hartu, 21 kilometro. Bide galtzeak eta are erabakigarriak izan daitezke. Hornidura puntua gaur, 7. kilometroan izango da. Celtas Cortos salerik balda hemen? Ez. 20 de abril... Ze, aierdi? 20 de abril del 90, kanta ezagutzen alduzu. Bai. La cabaña del Turmo, kanta. 20 de abril del 90, la cabaña del Turmo. Hornidura puntua antxe izango du. Eta hornidura puntutan, batzarra. Egin dugu egunero. Gaur ere, izango da, batzarguneren bat, eta orain arte gertatu ez den zerbait gertatuko da. Adi, betikoa, zenbait eta lehenago iritsi, hobe. Zalantzarik ez izan. Besterik ez. Sorte hon, gozatu, lehiatu, mendimartxarik ez, bidean ikusiko gara. Konforme? Ari? Bueno, Alberto, ondo junta dila, Erropa hartuko diat, ezta? Bai, euri... Urruti ez ibili, Gero arte. Bai. Gero.
Gelditu ni ingo nuke, gelditu suabe, torri. Gelditu metro limau, metroan. Horre, aturri molasa. Haupa, suave, venga, tipita. Sartuz, rekuperatuz. Oso normala. ¡Apa! ¡Gare! ¡Apa, Ortari! ¡Ea garra! ¡Venga, ¡apa, Iñatu! ¡Venga, Iñaki! ¡Abaza! ¡Iñaki! ¡Apa, Iñaki! ¡Ea, Iñatu! ¡Ea, Iñatu! ¡Venga, Venga, venga, segi! Segi! Pixka trote, naino, enpalma bingo ditu. Trote. Kontuzea, Euskin, zaitu bat dibe. Euskin! Hola! Mantendu, hori da, hola. Holaxe esateik, Egan zu moduen. Haupa ekipo, Zue ikusi, nahi, 7 kilometro lertze gaia zue, hor gehatuko zate. Kremenian hori zabaldu. Nahi, aurrena kilometro nahi atu guztiek, baina gero. Baiez. Kakazarrein nahi atzezkoz. Baiez, baina hori beti gero hartuko deula ripa. Segi, korrika. Hun! Hor beste kartel bat. Piskat aurre joan hau, bale? Kartela ikusteko. Ingo biskate, atzin sartu, biskat nervioso bintzeko. Biskat nervioso bintzeko, bi oingoa haren atzin sartu, ikusteko bertan duzela. Bai, sartu ingo atzin. Piska manten diuten. Haupa ekipo, hemen gata! Venga, kriston da uzde! Haupa, eskailera gora, fuerte! Eutzi, eura markako esko bidi, guke segin gotzau, errez. Aierdi, jetxi bizkat. Vale, oso ondo, jetxi pixkat jetxiko du, Bizkat. Bai. Mesedez. Hartu anaza. Lasai. Bestia guri segitzia hona da, gurekin itxutzia, Gonkorre. No, están diciendo. No, Fuerte, Nahi bazu? Lasaitu goa, Bai. No. Bizkat bai. Zan. Hauko irantzu. Reserva biskatekin? Bai, hori da. Pausotik atea gabe? Da zazpire atzan egiten ba, Beste ingo batzu ikusi aukeri muskun guri, atrapasko librateko. Orduan, hoxe, Lan handi dago, Bai. Matematiko, lehorikoa. Bai. Ojo. Ez dakit, Euskin nire eurrekoa izan da hautatu da biena, suposatzen dut berabe bai, egongo dela igual, beste paino puntu bat bera ez. Dekoten esperantza bakarra da, igual berak faietie nik alizeteko hobeto edo gure taldie joateko beto. Venga, va. Vale. Va. Listo. Ikusiko nola petauko jan, Bai. Gu gurea, Baina guzti ulertu Ez, esan. Hauskin, esan lasai. Geldizio, ez da problema. Gauza bat. Hola ondo itxe, baina hola. Hori, baina hori. Hauskin da bia. Lasai, esan. lasai da jazta, bale? Claro. 15 minutu jun gaituk. Tartiak itezkiu, korriketako tramotan. Zehatikan, gora petauta jatzeitu da eskantzau inberrizateie. Guk hori kontrola behiu, gora poliki, eta hauek korrika. Hora iraituk tartia egiten, Fijau zehazte. Hasierako zatian 45 segundoko abantaila lortu du Larraren taldeak Anerenaren aurretik. Etapa laburra da, bizi-bizia, eta 10 partaideak artega dabiltza. Egunon, jendea. Bai. Makinak eta ritmo, Zer moz, Aierdi? Ondo. Gure ritmo hartu dugu. Besteak non daude? Minuto terri atxetik. Norrari da ritmoa jartzen? Purbet Euskinen parean edo. Ekipo. Zer modu zoaz, Tanit? Testosterona gehiagin nire inguruan. Bai? Bai. Jode, ederraren ondora etorri zara. Esan dio, Joni, indarra gainezka egiten. Ez dakit. Ekipo fuerte aukitzea ondo dago, baina hasieran lertu egin naute. Trote.
Markak eskubita, Lasai. Bueno, venga, Ánimo. Ai. Jon, beste zain. Hemen subian, bale? Kontu, hau da baina, kontu hemen. Hori irantzu. Jon, Han. Minutu eta 40. Hori ez da ezer. Irantzu erritmoa gartzen, Txomin, Iñaki, Ane eta Jose. 5 kilometro, minutu eta 40, abantalea. Jose, minutu eta 40, atetik, Bale? 5 kilometroa, 2 kilometro falta dituzue. Zer modu zoazte, Jose? Bueno, ritmo bat hartu eta... Bere hortan, ez da? Mantentzen, bai. Ritmoa jartzen irantzu. Bai, behar utzi jo, baina hartez. Bale? Baina harta horrean, han egundo eta... Bale? Bai, behar utzi jo bizkat. Zeiru ez zaizu, nola gehatu dian taldek? Bueno, esaten deuna, nahiko maila onazio bitan, baina nik usteat gorrie sendokoa dela, indartsugoa. Nik nire zalantza dazkak. Nik nire zalantza dazkak. Bueno, eta gero daukek, talde urdine. Eta nola ikusten dek, talde hori? Nik, talde sendoa baita. Gertatzen dekenak, irantzu igual, esaten nahi dek pixkat zea xamar da bidea, ez da interrekin justu xamarrola. Baina gero momentu iristen danen, june itxek, Artornaz. Gelditu ni ingo nuke, gelditu suabe, torri. Gelditu metro dimau, metroak. Horrela. Hartu ritmo lasia. Aupa, suave, venga, tipita. Suave, hartuz, eta rekuperatuz. Pauso normala. Geldik eta ez da 8 metroi, baina hola, suave gutu mazare, metro ginditek jo. Taldeko danak ritmoa ez dutu gure izen dabe, baina ni joanaz topera. Topera, nik ezin izen duten gehiago. Baina hemen? Cabaña del Turmo. Cabaña del Turmo. 6 minutu, osea, 3 minuturi irantzu. Irantzu, naiz ez atrapa, 3 minuturi. Venga, irantzu. Haupa irantzu. Matxo, Gero deskantzuak hau bertan, da kabainan sikatukoa dana. Haupa irantzu. Hornidura puntua 7. kilometroan dago. Estoseko bailaran, Turmoren etxolan. Celtas Kortos taldearen 20 de abril abestiak ezagun egindakoan. Bertan lehiakideek ezusteko handia hartuko dute. 2 taldeak banatu eta 4 talde berri osatuko ditugu. Mesidik, Dano batera sartuko gara, Mesidik. Dano batera. Lasai, luze. Pago hasta, venga, aprovecha. Eta arteatzea behar dugu, Aprovecha. Venga. Venga, Auskin, iztutu pixkat. Venga, hay que ganar segundo. Apataniz, guazen, Venga, segi. Segi, Ariaño. Segi, sartu barrua. Segi, bai. Hau ba. Urdina atosti, Alberto. Urdina atosti. Igual liau. Horantxe ari gara Turmoren txaura iristen, euri jasaren erdian, irantzu, zertxo gait, bueno, kantxoarekin doa, besteako zondo. Bertan zaudete! Ego! Venga, Venga, 20 segundu. Txomi! Txirau. Venga, beste pizka gehiago nahi. Venga, apa igo! Venga, hor, venga, listo gata. Venga, apa, palanca, oso ondo. Venga, oso ondo. Sartu hor badeze. Venga, sartu badorde. Sartu. Pasaion. Bai. Apa, ekipo, Nire erruz heldu gara bigarren anoa punture, espanitzen egongo ni, segurenik lehengo helduko ziren. Alberto. Bai. Denbora. 1:25, difentzia. 1:25. 1:25, gorrien alde. Orain, 2 taldeak batzarrera. Konforme? Aurrena zein doa, Ibon? Aurrena, talde gorria. Minutu eta 25 segundoko abantalea. Konforme? Venga. Bai. Bueno, espero lehena aurrenekoak iristen kontxidurik izango genukenik. Hortarako eman diogu, ez?
Sorpresa. Bi talde ingo ditugu, zuen artean. Beraz, orain arte taldekide izan zarete, hemendik aurrera, aurkari. Nik zozketa egitea proposatzen dut. Nik. Igual bain ni hautsuena izango naiz hemen eta larra igual beste dizkidea bat euki izatezu. Ondo? Ez. Zer? Justo zaietxa puskatuta etorri nintzen honean programara. Ze pasada? Ondo altza, Nartu zu? Bai. Golpea bakarrik edo zerbait antzematezu? Bueno. Itxota, golpeagatik zaietxa. Bai. Duela hilabete territzen zaietxa puskatuta eta kontura etorri naiz. Habe? Bai. Horrero txirrizatu. Zabentean. Ia gorriak, bi talde ingo ditugu, zuen artean. Bikoa eta hirukoa. Eta urdinak ere, zatitu egingo dira. Beraz, orain arte taldekide izan zarete, hemendik aurrera, aurkari. Beti bezala. Hau batasuna behar dut, hemendik aurrera, hitza, eztabaida zuena. Nik zozketa egitea proposatzen dut. Nik, nire hitza. Bakutsak esan dezala berea, emon dezala berea. Ni edozeinekin junda pozin joa. Bai, nik ja, bai. Ben idaztea da notorria, baina... Ja... Igual bain ni hautsuena izango naiz hemen eta larra igual beste dizkidea bat euki izatezu. Igual ikusi dira hemen ja diferentziak igotzean. Zuek iruak ifortago, gu pixkat makalago, baina zozketa egitea ere ondo iruditzen zait, dana. Biko taldea erabakiko dugu. Bale? Bai. Ordan, nola erabakiko dugun? Dondon kikilikon. Dondon kikilikon saltzapika, tortolikate, unson, aizona, Martzelon. Martzelino, galtza, txoritxo, galtza, kalabasa, santa, tomasa. Ibat, bale? Pasa honea, zue Pasa honea, Auskin. Bueno, egon nahi, bat larra biko taldea. Biko taldean joango den bigarren. Dondon kikilikon saltzapika, likate, unson, aizona, Martzelon. Iji, aja, Martzelino, galtza, txorixo, galtza, kalabasa, santa, tomasa, larra. Eta aierdi, talde berean. Animo. Aurrera. Zozketak ala erabakita, bikote indartsu batek osatuko du gorriena taldea. Aierdik eta larrak. B taldean Kalderete, Tanik eta Auskin joango dira. Lehenbiziko postuari eusteko irrikaz. Urdinez jantzitakoen txanda da jarraian. Ea nola banatzen diren. Kaixo, Boskote. Ez da giro, Dardarka hotzez, dano, orduan. Beste taldea, dagoeneko ez da taldea, bi talde dira. Hiruko talde bat eta biko talde bat. Eta hemen beste horren beste egingo du. Hoi bezala, zuen artean, erabaki 5 minutu. Eta aho batasuna behar. Konforme? Konforme. Izango dizuet bestek egin duten. Zozketa. Venga, ni konforme. Konforme zer, sosketa? Ni bai. Hala, buena suerte. Zuk, bota. Sosketa. Ni berdizten kakatza ni noa, así que... Nina, datorrena etorko da, txarto. Sosketa? Bai. Azkenien taldeko entzako ni lastre bat naz, eta... Ilok ez dugu gure etorri nigaz, edanak nahi da irabazi, orduen eurentzako zuzenena da sosketa bat eitzi, Niri ondo iruditzen jate. Sosketa egiteko moduri badakizue, honik egingo dut. Zukin. Bai, Dondon kikilikon hasiko naiz? Ba esan, bale? Dondon kikilikon saltzapika, Portolika, Buzon, Aitona, Martzelon, Iji, aja, Martzelino, galtza, txorixo, galtza, kalabasa, santa, tomasa, irantzun ere ondora.
Bat, zeu izango zara, biko taldeko parte ditako. Bale? Bestea. Don Kikile Gonzaltzetik atortolika de Bulson, Aitona, Martzelon, Martzelino, Galtza, Txori, Xo, Galtza, Kalabaza, Santa, Toma, Za. Jose eta Irantzun. Biko taldea, zeu gozatuko duzu. Iñaki, Txomin eta Ane, hiruko taldea. Oso pozik, egia bai. 7 kilometrora arte irantzu izen da apurtxo bat flojotxua huilidana edo. Orduen Txomin da Iñaki oso kompetitibua die, asko animetan dago eta uste dute ondo moldatuko garela. Lortuko aldu Jose apalantzak irantzuren erritmoa bizitzea, biek osatzen dute urdinena multzoa. Betaldean, Ane, Txomin eta Iñaki daude, 3 kirolari lehiako. ¡Ápatani! ¡Ápatani! ¡Venga! Urdua ibiliko ibe, erdi? Hai. Tontuak ez egin duzago. Zaira zehaztu. Zelarra, zemoz? Ondo. Ritmona. Hai, ritmona. Emateko mokua? Hai. Konstante. Eitxutu gabe hil. Markak eta segida. Zosketak eman duenak ikustu, ez da? Bai, oso guztua. Azken nian lehen aukeratzen, be aukera hori alden, horrena, togain berekin tokatzia ba, ona. Venga. Hoi. Lasai, Txoi. Tani pixkat. Esan lasai, Tani. Itxoka noa. Bueno, las. Hartu arnasa. Buelta eman arte. Las. Zakit, saietxean hartu dan kolpeagatik dan. Egiten golpea. Bai, erori naiz. Zindeta. Ez hitzen. Arnaz hartu. Bueno, ez hitzen. Hartu arnasa, konzentrau. Venga, hartu arnasa, konzentrau. Taniten erorketak uste baino larriagoa dirudi. Donostiarrak saietxaldean du min, batez ere arnasa hartzean. Urdinak ere atera dira hornidura puntutik. Minutu eta 25 segundoko desabantailarekin. Aurrekoekiko tartea ez da handiegia, eta bi talde gorriak harrapatzeko bete-beteko itxaropena dute. Ari zuzetzen horre lurtan. Bai, nintzu baietz. Hane oso onditzea lurtan gaina. Bai. Bota. Hapa ekipo. Enoa izten. Enoa la izten. Aldoten ninen. Zure martxan. Alegin gogonaz. Zure martxan. Han, aiutak. Han ego lizuertu goga. Inakita pausitik atako guilertzen. Zu gartu zure martxan. Rekuperatzen zanean hemen korrika pixkat. Horrela. Oso ondo. Vale. Vale. Honeaino, Venga. Hartu, gehau barbadak gehau. Tani, lasai, ziztaku. Hartu arnasea lasai. Hartu lasai. Venga, hola. Venga, lasai. Atzaburua. Venga, atxaburu. Hola, zurretik pixka. Eguraldia, Jon. Eguraldia itarra. Oso kaskarra, 1854 metroan gaude. Oraintxe. Horai segurtasuneko kideek izan didatenez, 1100 metroan elurra ari du eta gune elurtu batera sartzera goaz. Ea, zer gertatzen zaigun. Jon badatoz, Bai. Zer moduz tanik? Minez. Minez? Bai. Nongo minez? Saietxekaz. Bai, zer gertatu zaizu? Lehen hori nahizena. Bai, ezta? Bai. Batetik 10erako eskalan, minez ematekoa. Bueno,
Oindikan aguantatzeko modukoa. Bai. Beldurra ez daukat. Daukat gogo gutxi elurretan ibiltzeko. Bakarri pentsatzeak ere mateit, ez dakit, atzeaka. Ez beto atzea, segi. Biados, ondo. Biados. Gure, izan darko. Bai. Iruko eta urruina begira kondatorren. Bai. Zer moduz? Ondo. Ondo niaki? Ondo. Txomin? Ondo. Ane? Badakizu, bide kontuak. Bai. Biados. Biados dek. Gracias. Biados. Bertan duz, minutu jatzau. Beste taldean, hor bertan gauz. Añez Cruzeseko lepoa igotzen ari gara, baldintza meteorologiko gero eta kaskarragoarekin. Apalantza eta irantzuk ibiletik datoz, Ane, Txomin eta Iñakirekiko segundo gutxi batzuk galduta. Aierdi eta Larra lasterketa buruan dira, arrokeriarik ez, baina estuasunik gabe. Beste gorriak dituzte atzetik, tanit erritmoa markatzen. Kilometro terdi gogor eta neketsua falta da, gailurrera heltzeko. Begitu bez atera, Begitu bez. Hori de. Horain igotzen para, osoa, GPS-arekin eskuan, zeren ez da ezer ikusten. Así que bueno, hau gatzean, niri segika, eta gora. Venga, mutilak! Apa! Dios. Zego larritan hitz. Gelditzeko gokin. Nio? Han, eran. Hori nahi zan. Estrem. Vamos acá. Sí. Hori da, gitxiketari ondo. Apan, venga, ondo. Ondo bez. Bueno, justo dituzu, Danak elkarrekin goaz. 20 metroko distantzikin. Zer duzu ikusten zera gero beruzkotan. Edurretan ondo. Bai, veloziadako txarra. Bai. Opane, pixka gara be, atzekoa iate itzau, eta horrekoa ikan. Oso ondo gabiz. Zelan zoazte? Topera. Zer? Ez. Zuri martxan, Azterketaren egoera oraintxe, aurretik, Larra eta Iardi. Atzetik, Alderete, Tanit eta Auskin. Eta zenbatera ba. 5 segundora, Txomin, Iñaki eta Ane, eta beste 20 segundora, Jose Apelantza eta Irantzu. Beraz, hemen, gutxo handia, momentuz. Ea perazkoan, zer gertatzen den. Ez baita berdina, gorantz edo perantz lehiatu. Txoin. Eran. Segi! Hostia. Oh, Dios. Auskin. Lehen eutzen diau. Torri, lasai. Ondo goaz. Lasai, Auskin, lasai. Auskin, zer moduzua? Lerrin dago? Emanda. Hetxi rimoa. Usu atxean edo, Emanda. Emanda. Auskin, regulatu, Euk ikusi baino, Hetxi rimoa. Hala. Auskin. Hetxi, lasai. Oraindik falta da gorako, Pistona falta da gorako. 3 metroko desnibela falta da oraindik. Tira. Aldeatea galditu. Tira. Zagoazen edatea eta jatera. Ba. Ja,
Ja, stop. Stop. Txon, horrek erateko. Erateko honeke? Venga. Nik ere. Venga. Eran, Eba, txon. Eran, utzi behar. Eran, Lasai. Une honetan begira. Tia. Urdinen hirukotea, gorrien hirukoteari aurre hartzen ari da. Hauskin justu antxe dago, eta kalderetek, eta baita atanitek ere, agindu eman dute. Bai, zarria pixka bat zenturtzeko. Gehiago sortzeko aditze hor da. Igual diola. Venga. Igual diola. Segi. Venga, nire zinen nijoketa. Hostia. Dano gartu behar dira barnezea. Venga. Lasai, Ni oso ezkin hala ere. Baina beste aurrean ez dira zen. Zandarra beti ondo. Hemen danok batzelari, ezake lasai. Minez. Minez, no. Hola, pauso txikik. Zetxan. Venga, hau gora. Kristona faltaek, Taniten egoerak lasterketa irauli egin du. Ane, Txomine eta Iñaki bigarren lekura etorri dira. Hirukote gorriak hirugarren postuan jarraitzen du, baina irantzu eta apalantza gainean dituzte. Igoera guztioi ari zaigu gogorra egiten, elurra maramara ari du, nekez egiten dugu aurrera. Batez ere lasterketa buruan, aierdik eta larrak. Urratsa zabaldu behar dute eta oso mantxo doaz. Denok ere larri, baina nabarmen, Tanit da gehien sufritzen ari dena. Txon. Segi. Bai. Pasalamen. Hori da. Apa Tanit, Kontu. Alete. Venga. Segi, polikia. Etxe, nahi frontea. Ondo apoiau, Venga, Segi. Ingolpea, eta pausua. Gorriak zai, bale? Bai. Segi. Lagundu. Lasai, Hostia. Hau ya gora entatzen dut. Lasai Tanit, lasai. Venga, bai. Hola, Ondo. Ikustika, Regula, Bai. Regulatu, Ondo guazta, Pasa gabe, Ja, hori igual. Tanit, zer moduz, minez? Segi. Arnaz arterakoan? Bueno, Ezten aurrean ez dut izan nahi baina. 2080 metro. Lehenbiziko taldea duela 3 minutu bitxera gora. Gero, berazko hasiko da. Vale? Animo, zer nahi behar duzu? Esto es Paul. Jaten nahi altzea. Iritsi gara Añez Kruzeseko lepora, 2600 metroan. Eguneko penditzarik pikoenak pasata, 7 kilometro geratzen zaizkigu helmugaraino. Denak ere aldatz behera. Aierdi eta larra lehen postuan doaz, eta 3 minutura bi talde urdinak, 10 segundoko tarte eskasean. Azkena Taniten taldea, gero eta tristea. Apa el equipo, Apa, Guantxe goiko kontona pasago, Gorriak. Irantxu oso ondo dabil, eta hainez beti lata ematen da ustet nahiko ondoa idala regulatzen, esan diot bere karrera imer deula, eta nahi gabe dena garrapatu ditu. Aber suerte ukitze denoan. Bueno, goaz aurrera. Iñaki? Bai, goaz. Baina talde urdinan egin, beste urdinan egin. Bai. Harrapatu bat joan, motel. Gure moziko duta. Atzen mozitzen. Bueno, eta... Bentset, ateriziok eta... Bai, dutxi. Dana bera, guain. Bai. Ibera ondo, ezta? Ibera kategori. Hau den eterreno hau. Tanit oso gaizki. Ez da, iritsiko. Entzun dezu da? Ni momentu ondo. Atzo imuna eta gaur mina. Bai. Jode. Gaur, Tani. Poliki, hemen harriketa dareta. Venga, poliki. Hemen eta pistan. Kontuz. Buru pistan, Ezin da, baina ez lantzau, lasai.
Ondo goaz. Ondo goaz, guain. Tani. Tani, bale. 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 Honeaino, venga. Hartu, gehau barbadak gehau. Tani, lasai, ziztaku. Hartu arnazea, lasai. Hartu lasai, venga. Hola. Venga, lasai. Altzaburua. Venga, altzaburua. Hola, sudurretik pixkat. Venga, oso. Lasai. Non daukazu baina. Venga, lasai. Bular parean? Menos, ostuen behar dugu. Ordu gauza tingo da. Venga, lasai, Biotean ere. Igual, altura bihurtza. Ez. Hartu zure ritmoa, gukatik ez. Betio, kapaz nahi ni etxea juteko. Begiratu nahi. Bueno, Hori fuera, hitz hori fuera. Te nahi nik... Ni serio jarri gara, Nik ez dena ditu hori. Erruak eta kulpak ez. Hemen ez da inona, Ojo. Lasai. Irterat izan deu, danok, Hartu nasa. Dano lasai. Hola. Dano lasai. Hartu lasai. Bakarrik omerna dezu. Esiliko nahi dezu. Vale. Animak. Gauza bat ingo da. Bentsa behar deu gurekin. Eldu. Y punto. Alderete. Ondo Eldu esotu. Guazen pixanek. Venga. Lasaitu zait. Bueno, oinez gogoa, hemen azkarturgea. Eta, vale, papiloa, lasai. Hemen ez hartu buruipez hasi goiti berak. Horrikan, ez duela irazi behar ezerre. Gero pistan alba deu, ingo deu. Gaurkoa, pasa behar deu, Vale. Venga. Iru bizten deu, iruro gaia behar deu, Aitu atzo? Tani. Lasai. Beratu nahi. Lasai, bale? Lasai, beratu, lasai. Itu gozen lasai? Nina baldin baka zukatuko gara, eta gozen aurra. Laguntza behar batzu, berdezuna esan. Hori da. Danak kontrolpen dago. Vale. Ja, oantxe, elurtatik gatatzen guaz. Venga. Vale? Bai, eskatuko dut, lasai. Irurok irten deu, irurok gaia behar deu, Aitu atzo, irurok irten deu, irurok gaia behar deu. Ondo alatu. Ondo alatu. Venga, ez da komeni, ez da komenioan oztutzea. Hori ba. Hori, suabe, Tani tari da pixkanaka bere onera etortzen, baina bere taldea azkena da. Beranzkoan aukera izan dezakete aurrekoekiko zuloa betetzeko. Larra eta Aierdi buruan dira, helmugatik 3 kilometro eskasera. Eta urdinen bi taldeak ia elkarrekin doaz, bata bestearen gandik, 9 segundora. Piadoseko aterpean amaituko da etapa, Txistau bailaran, Posetz Maladeta Parke Naturalean. Antxe dago Posetz mendia, Pirinioetako bigarren gailurrik altuena. Aterpeko mendi magalera azkena iristen den taldeak ezustekoa izango du. Panakako esprina. Alberto, etorri! Hama datu este bi, Aierdi eta Larra. Bai, jauna. Venga, Aierdi, aupa! Aupa, Larra! Guainik urruti zerek, Atzetik ez egin horra giri, ez nagok irabaz lehitugu. Hemen gure irabazleak. Un placer. Venga, va. Horreka txikian, animo. Venga. Opa, Larra! Venga, Aierdi! Venga! Apa, bikote, oso ondo! Kapa, Aierdi! Apa, txapelduna! Hostia! Oso ondo! Apa, Aierdi, venga, oso zorionak. Epa. Aierdi, bueno, zorionak. Danona, Bai. Azkena atera? Aurrena iritsi, Zorionak. Asko disfrutatu deu. Elurretan behingoz disfrutatzen. Eta gero tapa irabazi eta oso guztua. Ni bai erantutela lagununa. Mira, amestek, Alberto. Handik handatoski. Bai, beida. Miran, talde urdin osoa dator. Eta falta dira, Tanit, Kalderete, eta Euskin. Opa, urdina! Opa! Ande, atzalde monbira, mende, Bai, alda! Alda da, sinistu! Estarri hona aukeke, Opa, ane! Guazen! Opa! Apalantza eta irantzu aurretik. Bai. Naizu mochila ni vieja. Opa, equipo! Ande, atzalde monbira, mende, Jode, hostia! Bai, alda! Alda da, sinistu! Jareak igual ezin jau! Guazen!
Sakatu! Sakatu! Bujame! Venga, sindu! Dugu baino gexea eskutik agarratzelako. Venga. 30 segundo. Bai? 30 segundo. ¡Apa, Iranzu! ¡Apa, Palanza! ¡Oide! ¡Apa, Palanza! ¡Apa, Iranzu! ¡Oide! Hartu arnosa. Ya está, el mundo. Utzi desoso. No. Venga, Nicote, Osondo, venga. ¡Puta! Apane. Venga, Osondo txome. Ya, a ver, hostia. Apa, Iñaki. Ondo. Atzo nire beto? Grazie, hermazat. Grazie. Igual apur bat konfiantzie bai hartu dut gaur, ikusten dut, gehiago hitzen da bela nahi da benak, aldabena paino, nire burueri zantzat, venga, ez itxi, azkena bazaren, azkena zara, bai amondana. Da dana emondot eta sorionez, bigarren sartu gara. Esto da jo, Kuri sema jatza hauen. Atrapa jo zehon egon dabe. Guaino harin ariane baina, arek eskutik agarrata, Uez. Puta! Pistonotza pasa dugu, oso etapa gorra izen da, super extrem izen aldatu bierko jakon programai, oso gorra, bai. Gaurkoa atezbe oso, bai, gor. Gero eta gulau gauz eta emuten dago etapa gero eta gehiago superetan diela, da, bai, gorra. Gaurkoa ere korrika saio latza izan da. Gordina, kupidari gabea, eta oraindik bukatu ez dena. Tanitek, auskinek eta kalderetek, banakako esprintari aurre egin beharko diote, helmugara sartu aurretik. Ez usteko hau ez zuten inolaz ere espero, eta ea nola erreakzionatzen duten. Berat, azkena zerate, zuetako bat, gaur etxera joango da. Hango helmugara, 200 metrora dago, lehena iristen denak, arkeztu hartuko etxerako bidea. Sprint utxa, lehia utxa. Lehenbizikoak jarraituko du. Gainerako pietatik batek etxerako bidea hartuko du. Bueno, bai? Gauza bat esan ezaket. Bai. Nik ez dut uste justua denik, Bengo bi gizona hauek. Ni laguntzen. Saiatu beni gara? Bai, Tani. Ni laguntzen etorri dira. Hori anitza egingo du. Igual ezin dute, baina... Hori anitza egingo du. Lehiatzeko zauduela esan diazu, ezta? Tanitik lehiak horrena ikusiko dut? Bai, ikusiko dut. Seguro? Seguro. Honek usten diana? Etxerako bidea hartzen baduzu ere, aurreko atetik atera nahi duzu? Noski bai, ez. Euneko no emango duzu, ezta? Emango dit. Bueno, gauza bat jakin behar duzue, haueko hain azkenak izateagatik, hortikan honea, etorri behar dea sprint baten. Bata besten kontra. Hori injustuak. Zergatik, Larra? Ba, igual, haulena izan da pertsona bat, bi lagune hontzaizkie honeaino laguntzen, eta guain esprintian bestiak irabazi, eta beste pitako bat indartsu izan dana 20 kilometron etxea. Definitu dazu zer da extrem zuretzat? Extrem, ba, gaur adibidez 21 kilometron, azkarrena izatia, eta ez kilometro, 200 metron. Sortzen dien gora berai aurre eitea. Vale. Hori dek irabazlea. Vale, ados. 5, 4, 3, 2, 1, guazen! Venga, nik tanik nahi pasatzea, porque hor haulena auski izan.
Tanitek irabaziko dit. Hauskin dator. Hori ez tegiten, tio. Ez tegiten. Injustua, Tanitek izan nik. Pena emantziak, tio. Guazen euski! Guazen euski! Danok! Danok! Honea! Guazen no eingora! Kalderete! Guazen hor! Guazen! Tanit! Azken metroa! 200 metro zure zai! 200 metro iristeko! Zietarra sartu. Bai! Tanit! Buruan dakazu indarra! Azkin! Elmuga pasarte, atzea begiratu gabe! Aukera hoen dakazu! Venga, oso ondo, venga! Egazkai! Venga! Oso ondo! Haupa galderete! Venga! Oso ondo, venga! Torre. Seri. Haupa galderete! Venga! Galderete! Venga, Tani, Apa, Tani, txapeldun! Venga. Zorionak genuen, Gari, turena bezaz. Oan, Arnazapea honet hortzeko, atxeden hartu, betikoa. Jan edan, tabar. Eta favorez, Tanetik egon, Zeritxean zerbait bat dueta. Vale? Venga, hemendik ordu laurden batera, 20 minutura. Garik Tanitekin bukatzen duenean, denok hemen. Konforme? Segi de pelea o, lasai hor. Bai. Lasai hor, konponduko, lasai hor. Vale? Danak ekartio tortza. Bai, hoidek. Zatio, horire basoztu las de Cain, beti. Hango hien, ezta? Boen bajo korriketitzen. Bai, ala hori. Beste danak aurrera tatzen da, gero norbera ostean Parizakin. Bai. Horrexarak zer pentsatu, ezin itzen fiatu, azken. Ni dana eman dut eta suertez, pasatzea lortu. Arnasa hartu fuerte. Mina mantendezu. Arnasa hartu, arnasa mantendu barruan eta zetu ez du egiten. Mina. Hori aztertzeko, oain barrura jongo gara, eta aztertuka dugu ondo, ze gertatzen zaizu, baina ematen du, denotikan austura batuk izan baldin bazen duen, horko kartilaguak, beti oso erreza izaten da irritatzeko, eta oain, dakasun sensazioa, justo horrena da. Orduan, barrura jongo gara. Baina gauza gertatu iten dira, kirolean. Biligen, tokietatik, ez erori, bai erori baino, zerraz egin eta hor lauean, argi daukat, programan jarraitzea gustatuko litzaiakela. Pentsatu, hartzen duzun erabakiak izan ditzaken ondorioak. Iepa, atzaldeon. Atzaldeot, Bai. Bueno, zorionak arrona, danoi. Etapa motza, gaurkoa, aurreko uste genuen, oso bizia izan zitekela eta ales izan da. Euria, izotza, elurra, gaur ere zependitzetan ibili garen, eta begira nuen gauden. Baldak izu egatzok masajean nork hartu zuten. Kalderete. Tanit eta kalderetek. Hala hartu zuten. Gero pakarren batek pentsalezake, hau dena asmatuta eta kidon izatuta dagoela, baina zozketa nola egin dugun, atzo aipatu genuen, masaje hartzen duenak argi, begira segun alrebesa, eta marraren beste aldean, kalderete eta Tanit. Hauxe, kalbu beltza. Alberto, urritz makilea hartu, eta bi bizkarreko emango aldizkiogu. Zerbait pentsatzen hasi barra gereke, Zerbait, bai? Bai. Larra, Ayerdi, zoi, zarete gaurko irabazleak? Justora, ezta? Bai. Saria zein izango da? Masagia balimaek, nik ez di nahi. Serio? Bai. Ni holakoan hau. Hau kasualidadea atzik, apa. Da, no ez.
Ez di nahi nik, benetan. Oraindik ez dakik saria masajea da, edo ez dan? Vale. Immunitatea nahiko aluake? Oirez, egitan. Benetan? Ez, nahi etapa anak borrokatzia eta... Nik orain biharko immunitatea eskaintzen baiet? Ez da. Egitan, Nahiko altzen nuke, immunitatea, Ayerdi? Ni bai. Bai, bueno, beste izango. Masajea nahi alduzu? Bai. Masajea bai, ezta? Berra, ire masajea nahi emango aldiak? Beak emango ik, Eta etxea biak gire. Bueno, Gari, nire ikeratu nauk. Masaje bat, Ayerdi. Gaurko saria eta gure txaloa. Venga. Gari, zer moduz dago tanit? Bueno, saietzaren minak eta kartilagoaren min horiek beti oso latzak dira. Zorionez ez da zehose larririk, ikusten da bakarrik hori irritatuta dagoela, inflamatuta dagoela, eta benetan min latza ematen du, estula egiterakoan, arnaza hartzerakoan, edozein mugimendu egiterakoan. Tanit, egun oso mugitua, zuretzako, beheruntz, zer gertatu zaizu beheruntz? Beruntz hasi geanean, niretzako ez da zer berezirik izan da ez dinuela arnaz hartu, eta gaina ikusi dituela nire bi lehiakide arriskuan, ze argitarri zegoen nire ritmoa oso motela zala, pila bat lagundu didate, eta horrek presionatu nau, zen ez dut uste biotako inork etxera judia merezidunik. Esprinean, indarri gabe? Esprinean ez dut uste indar falta izan denik, ze hankan gondo nituen, lumbarra gaur atzuko masajeakin ere hobeto, kostatzen zitaidan azan arna sartzea. Kalderete, zeu zer moduz, esprinean? Hasieratik ikusi duzu, oso batzen joan, ez da? Garbine, gari. Oso ondo. Ez da gustatu nola bukaudan eunet. Hor, marra horren atzen egon beharra, indeun lanakin. Horregatio nau asarre, bueno. Goizean aipatu dugu, zuetako batek gaur bidea utzi beharko duela eta alaxe izango da. Tanitek edo kalderetek etxerako bidea hartu beharko du. Eta zuok zortzik erabakiko duzue hori. Ohartauletan idatzi beharko duzue marra zeharkatuko ez duen korrikalariaren izena. Baina aurretik kaldereteri eta Tanit eta kaldereteri aukera eman nahi diet. Hitz egiteko, euren alde, euren kontra, ez dakit. Zeuei zuzentzeko, jate baterako, kalderete. Bueno, nik uste unotan ikus duela hemendaren danak ze lana indeun, bai bat eta bestek, eta erak erabaki hartzea. Tanit? Nik argi daukat, programan jarraitzea gustatuko litzaiakela, bihar saiatzea gustatuko litzaiakela, baina inor arriskuan jarri gabe. Orduan, argi daukatena da, beak bere burua ondo ikusten du jarraitzeko modun, ni nago ziur argi izan nahi dizuetan hori, lasai jarri dezakezuela nire izena arbeletan, gizon honek benetako laguntza eman dit, eta merezi du jarraitzea. Ia, entzun ditugu, kalderete eta Tanit eta kaldarite, eta jarrean zuen unea da. Bai? Aurrera. Orduan, nork eman nahi dio lehenen, buelta, zerari, arbelari. Venga, Jerry. Tani. Larra. Tani. Auskin. Tani. Txomin. Tani. Jose? Baita. Egon besteok? Zortzirek Tanit izango aldute, zuen iritziz? Bai? Bai. Jantzu, Tanit, Ane? Aitxa. Bueno, kalderete, aurrera pasan mesedez. Zorionak. Eskerrik asko. Zorionak.
Tani, hau batasuna lortu duzu? Bai? Esan nun, tokatuko zitzaidanean enula nahiko dana nire izena esatea, baina gaur ez da hola izan. Uste beak merezizula, nik baino gehiago, nik azteratu dut taldea, eta pilo lagundu dit. Penaz altzoaz? Sekulako penaz. Bai? Bai. Bueno, guretako ohore bat izan da. Zugure artean edukitzea, mendien gora eta bere ikustea, eta irribarre honekin joatea. Konforme? Malkoak gero botako ditut. Bueno, baina niretzako... Lasai bota, oitzen hasia gara eta. Ega, aurrera, ano. Asizkio alkarrekin tokau talden. Ia harreman espezialan txekoa indeu, eta ondo konpontzen geha. Eta gaur, hori, pena mandi. Gaina mine hartzea tio jun beharra izatea. Azkenian jentia zautzen duzu, hau oso intensua da, bai, pena. Kriston penakin noa, hau oso polita da, programa gozatu dut sufritzen, hortara gentozela bagenekin denok, hain gogorra izango zenik ez, agian ez da ikusiko, baina oso gogorra iruditu zait, paso behar izan duguna, eta penakin nijoa, kristona. Penatuta, minduta doa Tanit, erorketa batek lehiatzeko aukerak murriztuta. Emakume sasoiko eta gogorra dela erakutsi du, eta harro hartuko du Donostiarako bidea. Bederatzi korrikalari baino ez dira geratzen, 3 erregen mairantz. Berrogeita bat kilometro, Berrogeita bata bestearen atzetik. Ritmoa, segitzen. Bai, oso ondo. Ez harrapetako atzekoak. Bakarra batek itxak unea hemen. Inope. Harrapateko dituzue, Bai. Batoz. Binga, Jazta, Hemen, Bat nirekin geratuko da hemen. Baina lasterketatik kanpo 7 minutuz bakarrik. Kontuz ba, Kontuz. Argi. Segia. Segi. Urdinak bidea topatu zinik. Venga, hemendik. Lasai larra. Baiet ba? Ez da biriken kontua, akumulazioa da kasu ja. Venga, mutia, bukaera arte, venga, irantzu, Eurre, venga! Osuna! Hostia! Jo! Base tostik, Ondo guazela esataldaek. Bai, dana, Las, De chupar ruedas, aspertuta noia. Nik indarrak gorde barrean hau, estela. Zezalde, kalderete buruz? Cago en Dios. Lasai, kasuik ezin. Me cago en Dios, que no salgo Horretxe, zeitu,